deus ez aldatu. Bizi hau utzi beharrez, elefante zaharraren gisan, itzultzen naiz hainbeste urteren ondoren Gasteiz honetara. Eta gerla itzinekoa zait begietarat etortzen. Hotel Frontoneko terraza honetan zerbitzari nintzenean, gerla honek Europa guztia sutan ezarriko zuen. Munduko oreka guztiak ulunkan jarri aurretik. Espainian hasi bazen ere, Gasteiztik iragan zen tiro baten hotsa entzun gabe. Bazen boxeolari bat? Uzkudu boxeolaria! Honek ametxetan beldurrarazi zituen tokikoak. Buenos Aires edo New York ezin baitzien boxeoak baizik ezagutarazi. Bermu bat! Ez nadi ergera! Nire ura! Gaurko da! Zuanik neuk ekarri beharko dut. Eaiz gorri zikin oien alde gongo ez da. Gorriak! Irakurria duzu goizonetako el pensamiento alabezen hortik zehar egiten dituzten sakrilegioak! Ezin pentsatuzko bekatu beltzak! Demokrazia lu horiek ez balituzte laguntzen bederen. Bai! Nire mina beste non baitzen, esan ezina. Jada bizia betetzen zidatenei, musika, zinema, alkohola, autoak, sexua batu zitzaien. Hans, piloto alemanak zidan lehen aldiz zoriona ezagutarazi, 1927ko apirilaren 27an. Naiz Hansek Alemaniara bidalitako gutunean Gernika hitza ezagutu. Enuen loturarik egin. Haren heriotzaren ostean erabaki nuen ezingo nintzela hemen bizi nire desberdintasunarekin. Izotza mesedez. Tori jauna. Gerla bezain gogorra baita norberak bere barnean daraman gerla propioa. Alemania handiak horrelako hegazkin mordoa baditik, jainkoaren alde, patriaren alde. Negarri inezak, mutil, ibezalako gazte asko behar ditu gure Eliza santuak eta Espainiak. Zertara etorri naizen ona. Henry eta bion dirua Gasteizko artista gazteentzako fundazio batean xahutzera. Ametsa. Hemen ageri diren gazte guztiak beren gurasoen antzekoak dira. Izen berak saltegietan. López de Munain. Trokoni. Egunkarien artikuluen sinaduretan anitua. Edo gozio. Egunkarien izenak aldatuak. El pensamiento alabesala el correo. Iritzi berak. Tarte horretan deus gertatu ez balitz bezala. Baina gertatu alda zerbait. Si me lleva y no te vuelva.
zer du gure kaudilloren ahorean altxatzen ez bat. Gorri bat, Ramon eta beltzenetarik! ¡No! ¡Emma! ¡Gorria! ¡Gorria! ¡Emma! ¡Emma! Benaria, Marito! Hau ez errekinarra boxeolaria! Pauli euskudun bezainora izan behar zuana! Eta mundu oso beharrean pilotalekuko lurra ezagutu zian Alkantararen kontra! Ik ezagutu barruen, Ramon, Iramagin Arrebaren zerbitzariaren zenargaia izan zuan! Naiz eta 10 urte pasau gerra maitu zanetik, ez ditugu goti bizi izan dausenak. Zenbat komerize pasaditin Andra honek, gizon nao bi honetara ekarri zaurien erarte, eta gainera jentie berbetan jarraitzen din onik arren. Honen ama ezetu gau. Olako esunan, bardine, ziku eta hotza, sekule eskertxo bat bez. Honek jaukona zera da. Oekia 5 urtea zupinizuna la mokorraz, janra bizirik eukin bari. Gizon Alemaniatik etorri orduko buena jentia zizunan bertan pasazanan inguruen berbaz. Orduen berar galduzunan, ta hostien ziketu. Minge jauen jotzienan etxekue. Habai etxidaigunan hori eta indaigunan otoiz. Eston poliki hilaku esarto berbaikie, eta gitzi hau domosantu egunien, euren jaien! Jainkoak eman diezaiola, betiko bizia familia on, eta beti Eliza Santuaren laguntzaile izan den, familia honetako bakoitzari. Orain dadila! Beste denbora batzuetan egin dituzten sakrifizio guztiez! Haren etxea mehatxatzen zuelarik, komunismoak eta bere tximistez errabitza bide honetik baztertzea hautatu dutenak! Baina ikusi dioguan zeneska guapiezunan hau Urtzulinen eskolatik urten zunanien. 18 urte eta gerrie hasi barri. Han ikusten junat aniketan, niriko kalietan, irria zintzurretik urtetan, barnien ezin gorde gorritxela zakabetak gogue. Bizile emongo leukenan armada katolikuen alde. Arropak eta izenak batzen frentera bieltzeko jaita zozketak organizetan, gaixota zaurituek bizitetan behirtezunan. Un amor! Baina zer dinon! Gatzetan zaidan ziniztutie! Balan doi! Abotz hain gozue, izkuek hain zurizek jeukona zan, soldado leprosoari lastanak eskaintzen. Bera eta Amelia Berastegi, beti alkarraz lagun minek. Behin entzunienan senyora eta Berastegiri kontetan zeran ez edu ziren alkar! Hotel frontonen eke jabiezan jaizek armada saltuen alde. Bera eta Amelia Berastegi, pontzie zerri duten zunan maizen hostien jegona zan beti. Amelia! Amelia! Ikaragarri pazik hau, ze gauza ederra inbeste aitzindari, uniforme ezberdin horiek guztiak, bata bestea baino ederrago! Italiar horien bigote fina! Aleman horien
aspirantea bere laun nire! Niri begira abidun gorrituko nau! Nahi presentatzea! Egon daitengo dinat! Amelia erotu haiz! Nola geratuko nau! Ez din horrelakorik egiten! Eo bai neska! Egon! Ez gaiten ikusten! Jungo nau Alvarito agurtzea, hola ezer izango espalitz modun! Enauzu ezautzen! Gaz nerekin! Badauket intereso gozatzen norbait! Elbira, ezautzen den nere anaia kutxune! Zemuz, Elbira, betiko plazerra zaitzu ikusten! Eta nio aspirantea! Ramon, neska hau, zu ezautzeko deseatzen daukezu! Amalia, erotu haiz! Txantxetan nahi naiz! Baina nuke nahi nire lagunen edertasune bontxen maiatzen gehatzea! Anitu atiarretatik! Bai, Ramon, anitua normalen, anitua tarretatik gator, gonbidautza zudantzan itea! Orkesta prest dao! Nik eutxiko izut basoa! Zinda izut bueltauko izuela! Amalia! Ez dinatitzik aurkitzen, dantzaria infina du, izlaria intrebea, denadin elegantzia! Kontu zibili behar naiz aleman baten gainera ez erortzeko! Humorea! Berriz sentitzen dut, pasodoble honetan, Otxandioko bataian gorriek ibeletik egindako zauria. Espero dut berriz ez irekitzea, bandere baten aurrean lotxatuko nintzateke. Guraia, kortesia, dena badu! Ez da hitzik espainolean honen kalitate guztia kontatzeko! Berriz ikusiko zaitut! Hotel Frontonen, bi azpien behin eite jarri esan jai ososketak. Danetan negozunazan alkarraz. Azizunazan ba, eskontzako preparazioek. Ikusteko esunan, gure lehenko senyorak zelan lanera ikezioskundan hori. Zahartutea ezazuzena, orduen hartu ninditenan neurietzeko Andra moduen. Gauzak ondo baino beto egin beharrez, akordetan azan. Meraztegine barrebak izan zitunan testiguek. Efe politek zitunan laurek. Hain lagun honak ematen zitunan done meteorioren mendizino pien. Neska hoi burutik joan atzeon! Unda etzeok maite ninduen esteke. Alere, ez ezan! Argitasune atzemateko alako astu bati, nozein giroto andaren aurren barregarria teatzen jole poluze bat besteik ez den. Esageratzen aiaiz, Alvarito. Beste garai bat zuan, ulertik batzuan horazan ordun, Otxandion gorrik zuntzituzen ituztenen, uniformen prestizioa. Ez uniforme eta zebeste! Ez den inungo armadatan olako koldarrik izan! Zeuken bihotza burre, kabaretetan gaztau zeinan balio gutxiko dantzarekin, eta irabaziken guda bakarra. Bea gertu hortuko korridanak parrez lehertzen azitziarako izan den! Esak, Alvarito! Zer daukeko la kejaka aitzeko? Asikeratan oso gogorra gizitzaidan astea. Hemen barruek ganaz zaiti duten itinan ikaragarri bortitz, beye umie jaio berrian ianta bizi bierra. Sekulatuek pasauz jarri esan zarrek, irizen jakintzunanien alkarra surtetasuna zala, baina zen! 15 egun lehen hau jantzan ebilizunazan Hotel Frontonen, bi dantzaldi osoik! Gazteizo zuen mirantzuna lalekua? Nahi dezuna zango dezu, Luis! Baina nua hoi! Ez da batere guztoko! Aizi ezkontzen! Oin ez da momentua zuraten aldi txarretan aritzeko, Luis! Erabaki pisutsu baten aurren gaude. Erabaki hartua dun, eskontza prestatzen ari gaitu 15 egun hauetan? Ez dekit nola esplikatu, baina badauka zerbaitola naskagarria bere begietan. Eta bereko espainoi dilindan, eskua ematen dizunen urtu egiten zaio kakabezela. Ez dion eskua ematen, nik bezala egiten duen, el pensamiento labez irakurtzen jarraitzen duen. Etxearen hori alpatzen handi naiz, Luis! Anituataren leinua. Zer da gizon hori? Saltzaile baten semea.
patatero triste batxun umea. Eta gure alaba berarekin eskonduko zaizun bitarten zu hor, periodikon sartuta. Egontzen baldin bazara. Otxandion eta Bilbon kemen eta bihotzen akutz din. Hobeuke egunkaria irakurtzea demokrazia jainkoaren kontra batuko direlarik, komunismoak Europa guztia edatu nahi duelarik, olako gazte asko behar ditinagu! Hori da arazoa, Luis! Olako gazte bat ote den! Berandu egidun gaztez guztian ez duen besterik ezagun! Kulutza da santuari gure eskaintza izanen duen! Ja! Eskaintza hau! Indar guztien batxearen simboloa izan dadin! Bai! Ene bihotza konfiatzen dizut! Hitzaman iezala suestuzula zure bizia arriskuan jarriko! Saiatuko naiz! Baina nola hitzeman, izanen diren gudu ikaragarrietan, komunistak labarakortzetan... Kontuz ibiliko zarela! Saiatuko naiz, baina gudu minean... Iparraldeko elurte horietan ostu gabe kontuz ibiliko zarela! Jertzea jarriko dut... Fidela izanen zatzaizkidala! Elbira! Idatziko didazula! Hori bai, hitze ematen dizut. Soldadu hil baten bizkarrean, lumatzaien odolgorrian bustiz. Egunero... Stalingrad, 1942ko otsailaren 8an. Ene Elbira maitea! Zein urrun gauden elkarren gandik. Baina zein urbiltzaren ene bihotzetik! Guda ikaragarria da. Baina zure argazkiko begi biziek laguntzen naute. Zure urte betetzeko eguna da. Eta topa erik dut podcast dire soldaduekin. Usubero bat Errusiako elurhotzetatik. Hainua kapitainak. Nua kapitainak. 250 dibiziotik. Ene Elbira maitea, Stalingradeko frentean erakutsitako ausardia gaitik. Alemania handiak eman dezakeen sari handiena eskuratu du zure zenala. Burdinezko gurutzea. Burdinezko gurutzea! Maria Luisa! Ezer nionan! Oze sortea den gurea! Hore honek gure familia zetuko du behin betiko! Esan inen konfiantza pixka bat egiteko! Bueno, horak ez du familia bat azetzen! Azucena! Azucena, torona! Guazen patata erostera, favores! Anderea, joango nauzu! Utze zan, Blanca, utze zan! Egun asko eman ditinagu horrela eta jendea ikusteko beharra dinagu! Aulecia! Aulecia Anderea! Ba alduzu esemearen berririk? Zeren gureak idatziuta! Bai, goizontan jakin dugu! Haze zortea zuen Alemanian dagoela, Gurea frente Rusiarrera bidali dute. Hanego nahi senarrakin eguraldia zentzuten. Ni hilan hau nor konpon. Debenegokoa izenera montzikia. Zertarako balio du bestela SS baten alabarelan naizateak. Zertan bilakatuko naizini ez badaukat inor, eresterrak ferekatzeko. Orduk ere, gerla animoarekin irabazten du atzealdean. Batzuk behar dite bizirik egon. Eta ongi bizirik! Soldaduan hau, nire horeari zin egin zionat, fedearen etxaiak hiltzea, 100.
horretarako utzi dinat Espainia. Nire horia medaien pizuarekin neurtzen da nire herrian. Medallak faltan! No. Draimark! Abiltzera raitz eta furerraren alten! Horrela, Ramoncito, bekia aiz? Eta nordaki ezate dudan norbaiten beharra ni babesteko? Ezate dut hori balio, Ramoncito. Ez baten alaga propioa. Jo! Elbirai esan? Ez esan? Zei! Zenar-sanak eskondu behar ziala esaten zun, taiteko laster. Jendea zer esango zun, hotel frontoren bidantzaldi elkarrekin intageo. Baina hau, hobe aldeu. Ni hila nau. Alde hortatik hilala bizi ez da ezen aldatzen. Hobe izango zen Elbirak nire ahotik entzutea, kanpotik entzutea, baino. Hiri hau pikoitxia bezalakoa da. Gaizki eskondu eta ezin aurrera hin. Neska gaizoa, hoi guztian txungo balu. Bere Ramonen gandakan konfiantzakin, handakan misio divinongatik pazientzia hartzen. Baina ondatu liteke. Gerla hau amaituko balitz. Diote pensamiento alabezen aliatuek zerbait lortu dutela, baina propaganda izan daiteke. Zure balentries. Pentsatzen dudalarik gure familiari ekartzen diozun ohorea. Gazteiz guztia gutaz mintzatuko da. Honen begirada ezin dut gehiago jasan. Eta Elbirai ezin diot kontatu. Agur. Maite Jonanez ezin izen jotan agur sekure ezebez esan. Baina bueno, gitxienez esan zurrumurru eta askantzetan, eta aurdu negotie konsola hueten Jonan. Gizona goizien jatezunan tarrastien bueltetan zan. Ez zitenan alkarrei bizotza bigunduteko denbora askorik. Entenaz ez dela konfrentien. Nola? Zer diozu? Ez zela egon frentean, sosokeriak, militar jeloskor batek edatutako esamezak edo gorriek. Ze emakume? Ramonek amesten duen postu politikoa... Nekaturik ematen duzuen Elbira maitea. Atzeden hartu behar duzu. Pentsa gure semea ekarri behar duzula. Ziur nahi semea izanen dela gure arraza jarraiaraziko duena. Nahi nioke Albari izena jarri. Albarito beraztegi nire betiko lagunaren amenez. Zer duzu, senyori? Agerlari hoien lantz bateratian behar izan dut. Oso perfumatua zegoen gela. Atzeden hartu eta pentsa Elbaren engan. Esaten da bedan eizen zala gezurra, ezala egon prentien ez. Pasatzen da. Jendea isiltzen da ni ikustean ez nauti agurtzen. Jendeak burla egiteko agurtzen nau. Kalma zaitez, Elbira, favorez! Pentsa Albaro txikiaren gan! Berde kolorea Seko Orduen hasizunan bere aman antza hartzen. Oso bizkorra aldatuzunan. Koloria izen ezik. Hori Albarito jaio hostien izezunan. Ez dinata astuko, Albaro txikerra jaio eta nyugako mandatzen. Zer da hau Halloween! Albaro, nahi zenuen bezala. Nahi nuena! Monstro bat eskatu dut nik sekula! Hau ez dut nirea. Hau ez dut nirea zitik egina! Traizionatu nau! Itzuzkeria hau! Ramon gure semea! Ramon gure semea! Ramon gure semea! Nola izan alduzu hori! Ni betiene!
Laster! Esan elite nola bekatu beltzenetan lokastu aizen. Nola ez dunan nire oearen garbitasuna errespetatu. Ez da libradeko eroi batena! Aipa dezagun jendeak dioena! Berlineko gure eroia! Eta politikan egiten duzuna! Beste ez ezikinetan egongo Iso! Eskandalurik ez! Monstruorik ez nire etxean! Zure etxean! Hau ez da zure etxean, nirea baizik! Zu matatero moskorti baten semedale eta biziozoa zara! Nor egon daiteke egun guztian etxe honetan! Ikusi du nire burua! Iasko urda jazpiko ematen dun! Bazter batean ahaztua! Horitua naizela esan zidan! Gure semea lehiotik bota nahi izan din! Etzeukin jaubaiko bilurrik! Ulertu inbehartin, bere semea pialdua izan zaionara pekatuko ordaintzeko! Baina maitatzeik bestek etzaukinela! Ez dinezen! Ez bere buruaren, ez bere familiaren duintasunik! Orea puta horren oean galduzunan! Baina Elvira, emakume hori ez den puta, dendari eden. Iere Amelia, jarria izarekin, bererik gabekoen alde, gorrien alde nire aurka! Ospa! Ez dinago ezer esateko elkarri! Elvira! Elvira! Notizi txarrak dakartzen. Beti izan den olakua, kollar izugarria. Bizi osue pasaudin olako emakume noetan. Barea eta karakola zuek biak Alvarito. Zoa zuere emakume horrekin. Ez dituzu putak langabezian utzi behar. Gaztizek bere senek utxunenetariko bat galdu du. Baina, komandante, familia oso katoliko baten semea. Gainen duzen agarren karreran Elvira Inkoren mailara igo arte, Eta frente aldagana hortzetan kolpe gogorrak eman dizkio komunismoari. Urteko garbiketa handize, senyoran denboratan moruen! Zemien biaian barnaun, ez dinak inor beha zainduteko! López de Milán! Eta zuen, zaitizante! Casa Evaristo! Calzados Avenida! Troconis, muebles, patatas añua! Askatas! Ama! Zer esan nahi dago askatasuna! Kontu zibili! Sekulako zirkue, enganaziko eskun honek! Honen ama listor baten moruezunan! Kapazazan hauts pozino bat alfombraz pitik useintzeko! Gordezan hau nun baitek! Zikinteria sentitzen du! Etxe honetan gauza arroz bat! Zerbait urrindua pobre aragia bezala! Carmela, baina zeiten dazu! Erotu haiz! Zedia honen mozorruok! Ez dituk mozorruek! Ainua komandantie soldado handi izazuan! Rusia zotik ibili zuan! Maruen kontra burrukan! Jainko jaunen izen zaindu ezainduteko! Zantu ezuan! Errezin izak beragatziko! Blanca! Ostonduan! Zintidun jau! Atrapeta mau ikusko zer pasako zaukan! Zer zarete gastatzearen beldur! Zerbitzariak eta lanik egin nahi ez! Kontatuko dizuet panikorriei buruzkalean esaten direnak. Galtzen duzue zuen nagusia izordie zuen amodioa. Azuzena, Blanca, Azuzena, Blanca... Troconis! ¡Hacia! ¡Hacia!
Erakutsi! Puta, nola hartu duk hori! Zatozte! Itzeman nuen etxuala ez esan bien! Zer dukau? Nola burtua! Etxual lapurtu, osabak emon jostak, Errusiatik ekarri jok. Eman esanak! Zaluka duk zer behar duk horren truke! Libera erdi bat txokolate! Burutik joan naiz uste duk Urtzulinen eskola naizela? Txokolatia edo gordetze juat. To! Orain ez diozu emango, ara zer! Blanca! Azuzena! Blanca! Azuzena! Beraia bat ezagertu da hemendik! Zainketu nuen zerbait basela usaina da! Uniforme horietan! Etzea, goitik bera dozpitik gora jarriko duzue, baina aurkituko duzue! Baina, senyora, zelan eko dugu hori? Guk ez dugu hartu! Pasekinat ez du nala gauza jentzat errespeturik, ere gorritzen ari aiz! Bila! Etxarete mendik aterako ura aurkitu gabe! Trakanis! Zer du? Artik txokolatia itzulik gurutzia! Ez diat gehiago, aita ohartu zako, gezan dintuzuen horrelakorik nahi etzean! Jacinto Troconis! Ebanista! Gerra egin zuen gure alde! Nun jarriko zaborretara bota! Nun da oso zaborrak! Urrun, oso urrun! Endauk sekula izan baina, handik da, dendena iparraldera, lakua bidera! Hemen topatzen dira Gasteizko zabordanak! Bai, zer nahi duk? Gurutze bat galdu dut! Gurutze bat, guraia hon! Arrasti eduk mutil! Ni gaurko zazkiriak! Hijituak! Nik ondo jatearen itxura duk. Onain etortzera arriskatu bai zerbait ekarriko duk guretzat. Zer bilatzen duk hemen? Gurutze bat galdu dut! Zerbait baduk guretzat. Zigor bibliko honen ostetik beti eruandon nerekin egin, eta hein ez ditsudan bekatuen bilurra. To Castro lana iretako. Kasi jubilatua eta karreraren parte handien eman dut soto eze honetan. Gutunak irekitzen eta isten. Alde horretatik jakin ezazue, eskua hartua dudala. Ara. Izeba Maialen, agian ondo zarete, gu ondo gaude, naiz amatxo katarroa izan. Aitak dio itzuliko garela, behar bada igandean, bizikleta konpontzea lortzen badu, bitartean 1000 musu bidaltzen dizkizut, eta Osaba Zeberori ere bai maite zaituen zure Iloba Valentin. Eta iztean kolari atentzioa jarri behar zaio. Paper eze honetan gehiagri jarri gabe. Tolezunak ateratzen zaizkio, berehala. Hala, neorku zeluk horriek, masoiek edo komunistek posta balia lezaketela beraien mezu peligrosoak bidaltzeko. Nik, hala ere, zati batzuk kopiatzen ditut noiz behinka nire kuadernoan. Valentin Ozio. Zako txartean emanik, zalantzarik izan ez dezaten aitzindariek nik hitzez hitz ematen dudala. Naiz, amatxo, katarroa izan. 3 aste ez duela horirik egiten hori gorrien kode bat izan daiteke. Niretzat ez da misteriorik. Ona iristen diren gutun guztiak 3 saietan eman daitezke. Maitasunaz hitz egiten dutenak, eguraldiaz hitz egiten dutenak eta osasunaz hitz egiten dutenak.
Edo mistoak, eguraldia osasunetik hurbil baita. Ara itioenean, laneko manerak ez dira hobetu eta atzo Pilarrek min hartu zuen markina batean. Nik hau osoa eman dut ametxetan. Betikoak, lana eta nikeak. Zendu eta sortuak. Urte bat, 2 urte hemen paso. Orain dela 15 urte hemen nagoela. Soto eze hau baino ilunagoa den mendekurik balda hor! Bota, zenbaki bat, 0-tik 10. Lau. 1, 2, 3, 4. Oso pozik nago, Benidormen izan gara eta Halloween ospatu dugu. Beste zenbaki bat, mesedez? 8. Venga. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. Ofelia. Zukere ikusi nauzu, segur naiz. Ez ikusiarena egin, eta ni zure albotik iragan naizelarik beste aldera begiratu duzu. Ohartu naiz ez pentsa, egunero ohartzen naiz. Baina ez zait inporta, ohitura dut. Nahi duzun aldera begira dezakezu. Ezagutzen ez nauzula egin. Nahi duzuna egin dezakezu niregatik. Uko egiten badiozu ere gure begien batzean. Berdin zait. Beti gogoan daukat zuren kolore berdea. Beste dozer gauza astuko zait, sekula ez hori. Zure begiez gain, zure gorputzaren atal guztiak dauzkat gogoan. Argi, guztiak. Horregatik berdin zait. Zu ukitu alizatea nahiago nuke ala ere. Zure Espainiak musukatu. Zure iak lastan. Besterik ez dut amets. Besterik ez diot eskatzen ama Virginiari. Nire ametxetan, ni naiz arratsaldea palo guztietan zure konpainia. Eskutik heldutagoaz eta gure maitasuna dugu solat. Txakura ametxak irudituko zaizkizu. Barregarriak, Andere Sosolin baten pentsamenduak. Berriz dio berdin zait. Egun batean ohartuko zara zure akatsaz, eta ikasiko duzu eskainia zaizuna modioa preziatzen. Egun horretan hori zanen naiz, zure zai, besoak zabalik prest. Ez dizut errurik atxikiko. Nire baitan ez duzu amodioa baizik aurkituko. Zatoz, beraz, bezain laster bihotza zatoz. Bihar berriro ere ikusiko zaitut. Eta San Miguelen denon amagona den ama Virginia bizuretzat otoitz egin ostean. Papera hartuko dut, eta zuri idazteari ekingo diot berriro. Ez dut presarik. Luze egon naiteke zure zain. Nigana itzuliko baitzara goiz edo berandu. Musuak milaka igortzen dizkizut Arturo. Beti eta osoki maite zaituen honek. Ofelia! Castro! Ezin duk horrelako aukera bat utz! Ez duk bizi guztia fikziozko errealitate honetan lurperatuta pasako. Arturo López de Munain, nor da gizon hori? Kontuz, gorrien trampa bat ere izan daiteke. Komunistek edo masoiek horrelako itzutsuak erabilitzakete beraien infernuko sua edatzeko. Arturo López de Munain, gizon baketsua, ezkondua. Lau seme alaben aita kristau zintzoa. Paz karrikan janari saltoki baten jabea. Gudu garaian ez da soldadu ibili, baina bere familiak dirua eman du guruzara santuaren alde. Dirudienez behar den bezalako hiritarra. Baina nor daki Castro,
Ikerketa segitu behar duk. Bi patata! Eguraldiak holan iraungo dago, zionderea! Agian euri gehiegi egin aurtengo. Guretzako ez da ona, pataten kalitatea ez dau bezetasunako betuten. Tori, 15 peseta. Eskerrik asko. Jainkoak agizula egun eta osasun ona, zionderea. Baita zuri ere! Ustezko zintzotasun hori, patriaren etxai buruak balituzte errazegia litzateke. Denok dugu gordetzeko zerbait. Eta poliziaren lana, hause atzematea da. Izan behar du, bizi sekretu bat, maitale zutsuren bat edo. Ainua komandantea bezala. Bera, heroi handia zen, baina Alemanian edo hemen, oekideak trumilka. Estatuaren defentsa kolokan jarri dezaken ikerketa batean ari nahi, Gerla hotzarekin lotua. Nor da gizon hori? Hau, Arturo López de Munain patateroa! Hori badakit, horretarako nahiko aurreratua dago ikerketa. Baina zuk jakin behar duzu ea ekintza sekreturik duen, zuk ikusten duzu izisten duen saltokia. Kasik sekula, horregatik erazten ditut nik hemen patatak. Ez du izten pilotara joateko ez bada. Pilota zale morratua da! Jose Luis, begirazak zer topatu dudan. Zer diok? Burutik joanak zaretela emakume hori eta dia. Nolakoa ote da? Ze adin dauka? Nondik doa, nora joateko, ze izen dauka? Ofelia Castro. Ea izena zoroitzen. Gutun horiek Santo Domingoko postontzian sartzen dira, bigarren jasoaldian ordu batata zazpien artean. Zure begiez gain, zure gorputzaren atal guztiak dauzkat gogoan. Zukitua izatea nahiago nuke ala ere. Zure espainak musukatu, zure iak lastandu. Zure begiez gain, zure gorputza. Ofelia! Ofelia! Zortzik arte zabaliko detzen duke, pero zoto betzen eta baba. Bai, jauna! ¡15 peseta! Ez ere gaitik! Zer dio, Carmelo! Oartua ez ikusten du nola astez-astean ditzen zaizkion. Papo ederrekin bukatuko dute hauneke. Juan jauna, barriz behamendik, beti pelikuliak saltzen. Zer nahi du hause du gure bizia, komediante moduan gabiltzak. Beti Chevrolet gorrixakin. Bai, lagun estuegiak gaituk orain manatzeko, baiakik James Stuarten filmak saltzeko bere autoarekin ibiltzea hobe. Patatak! 15 peseta! Eskerrik asko! Baitza zuri be! Bueno, patata zerbitzatzean ez dizkiok ikutzen pixka bat oinestiak izan da. Zer da txakur hori hor beti zaunkaka? Oin da lagitxia gaudan rekete batena da. Sasi txakurra da eta izarako erabiltzen da. Eta zertara etorri da ba ona? Ez dakit, pintxoria da eta margotzen emoten dau egun guztixa. López de Munain jaunak esan dutza bospat biderrez. Txakurra izilarazi galan ezin dodala lanik elorikei. Gaba batzutan entzuten dut txakurra harrikatzen, baina berantxabolan barruan dagoanez, zaunkaka jarraitzen da. Tarreketeak esan dutza, etzala gorrixen bilur izan ta hemen ez dauela inok asustauko. Bihar igandean nesken atzetik joatea tokatzen zait! Ikusiko gu bai. Etxera! Ni hemen, sotonetan bueno, baina nausisak jendiakin bakarrik lagatzen doztanean, enau gustura. Gurutzia lapurtu nebanetik bilurran ere jabe itxen da, drogia edo gaixotasun bat izango bazan moduen. Txikitxan amets gaiztuak eukitzen dituan, gorrixekin, hijito baltzekin, ta hoien eseritxa emoten neban gaba osua lotxatuta, izerditan blai. Carmelo! 14 urte ditu kontzebertan eta nikaren ezakizu bate zeitzen! Erabakie hartu diat trokonitxaune gazin diat berba, arazo nadok eta adosto!
mendiz moduan hartuko hau! Zeka, guazenaren etxera! Artik ez, amenita! Amen txorietroko ni jaune. Ez daki zertara llegako zaren honegaz. Neu zoratuten hau ezin altzain. Nik da nahitzen dut, berak ez da gure ezebezen. Edo itzekotan beti musturtuten ari. Konfietan dozu jakingo zule zilanei lanain daien. Ta ez izen duderik. Beharriz eta otan, begarri ondoko bat emoiotezu. Eskuan horrela jartzen duk, eta gero bazterrak sartzen dituk. Ekarezak. Orduan, zurgintzan interesatuago. Ez dakit. Oinarte kupelena bakarrik ikutu dut. Ez duk zaila ikusiko duk. Zura ezagutzea, hori duk dena. Eta pazientzia hartzea ondo ikusteko. Tresnak nondik pasatu behar duen ondo ikustea egurra gutxi bortzatu dadin. Ez gaituk hemen alferrik lan egiteko, alabai. Ez dakit. Zaila ari, marra hau zeritze. Apaldu pizka bat. Ez. Hau pasa lehenik. Bestela igandeak pasatuko dituk zorrozten eta badiagu lan gehiago. Aurrera, jakingo duk laster. Aurrera. Ederra duk hau, Carmelo. Ederra duk hau. Zura bizirik. Honek bere zarma ere badik. Hildakoare biziaren itxura ematea. Erakutsiko dia. Dragones! Bai! Poste naiz, bededun batzuen etxean nagoela ikusteaz! Behar diren gauzak entzuten! Gorriz eta euskaldunez beterik dauden leku hauetan! Esan didate hau egin alko zenukeela! Txakurra da! Bai! Eta tiro zila! Oraindik ez dakit nork egin duen baina jakizu deskubritzen duanean! Ez aidara besoa dardarka jarriko! Egoten zen beti horrela burua behera. Eta Espaia ezkerreko aldeak tolestua. Egin alko duzu hori. Itxura ematea da gurea. Zaiatuko naiz, baina inoiz ez duzu beriz ikursiko bere begietan ikusten zenion maitasun hura. Badakit. Baina esan didate norbaitek egiteko dan zuk egingo zenukeela! Nik ez dut Franco maitxe. Honi gogor herri eman dio! Joameago egin ezak! Itxaro! Emaidak! Nik hau, ziko duk. Niri otxandion hil zidatean anaia. Udaria zuan. Nik ez nian sorterik izan frankistek hartu ninditean. Jakinezak zenbat momentu gogor pasatu nitian trintxeretan, airela tirokatzen nian, gureak zauritzeko beldurrez. Galdu diagu, zer nahi duk. Gure lehendakaria beti atzerrian duk eta orain ikusi behar zer egin daitekeen.
utzezak hori guztia. Bihar igandea duk, eta mendira joango gaituk, zeme. Guduak iraumendu! Bilbon otzondion erori ziren gureak gogoan ditugu! Izan dezagun lur zaituaren maitasuna! Bihatzean ikurritu! Irakurri hau, hemen agertzen dira gudariek eginak Venezuelatik jaso ditut joan den astean! Ikusten duk hau, gure arma duk. Oraingo gerla paperez egiten duk. Laster greba orokorra duk. Paperak Benito izeneko bati emango zizkioagu, edo ez, Casa Benito estatuaren komunetan utziko bitiagu. Paketea reketearen txakurra izango duk. Zerrautzaren ordez, paper guzti hauek jarriko zizkioagu tripan. Baina kontuz. Horrekin harrapatua izan ez gero, urte mordoa pasa beharko ditiagu kartzelan. Jose Luisen eskuetatik pasatu eta gero. Eta aipatu gabe, zenbat istripu gertatzen diren kuarteletan. Ni behin harrapatu ninditean. Eta kriston suertea izan nian. Ezagun bat bermegiz agertu zuan eta eninduan torturatua izan. Jendeak harritzen nahi batez ere motel. Jendeak eta beritzurak. Eriotza eta biziarekin jolasten ari gaituk orain. Eriotza biziaz mozorrotzen. Begira rekete hau. Nola duk posible gizon hori bihotz handikoa izatea? Begira nola jarri duken bere txakurraren eriotzarekin? Akaso animaliak ez dituk maitagarriak edo zein gizonekin? Oheranoak eramanezak. Gaur egun zelan jakin horrek gabardinadunok bankukoak edo poliziak dian. Momentua egau jai, Carmelo! Bentsaik lagunetan, kurietan, ez dok ezer esango, eta zarro egon behar dok Trokoniz jauna, haren konfiantzapean aiz gainera! Ez dok posible! Ez dok posible! Amets gaizto bat dut barrizme! Gorrixekin, hijito batzekin, ez dakitxe ze! Ez dakitxe zebe! Zentzun dian? Ez dakik ezer? Ez... Uste duk ezertarako torri garela ona? Astu diago aurkezpenak egitea. Hau, Jose Luis duk. Aditzen alduk. PNV-koa aiz. Ez dut ulertzen! Parkatu nik ez dut politikarik eitzen! Gure trufanari duk, Jose Luis! Bai! Bai, Jacinto Trokonizek zarrarazi doz talderdixan. Domeka guztixetan nabil mendigo izalixekin. Batzuk gauzak esaten ditxuez Frankoren kontra. Batzuk kontra daude, nire ustez. Propaganda papera kurtxintzen ipurtzulatik sartzen ditugu. Irrati xauzen dago...
Bi egun dituk Euskaditik irtetzeko nahi duan lekura bombatik hartzera! Bagenekian zatorra geniala! Sekulanik esango leko zapu zikina izango zuanik! Eskerrak ez gintua la poliziak inosorik! Hortzik erak dituti nazio! Imaginazazuolako koldar bat Jose Luisen eskuetatik pasatuko balitz! Alderdi guztia pikutara igual balitzateke! Ez dikasko iraun! Ez duk urrunago joan behar jakiteko zeinek saldu zituen leku ona eta ela sindikatuko anaiaz! Errukitzen haut! Bi egun. Marakaien deskubridu ditut Gazteizek ez zituan ondartza bat. Gazteizen etzalako kanpoko ezer sartzen. Mundua garaiz aldatzen dabil ahaztu sekula. Dolua hondakin nuklearra baino gatzagoa da desagerrarazteko. Nere pentsamenduei be nahiko notzen trokonizek animalisei eitzen dotzien hain. Ustelgarri sakendu eta eder mantenduko ditzuenak laga, baina burura gerozta gehiago etortzen jata galderia. Gerozta gehiago dauke belar txarran trazia honek. Zegaitxik bidali zitxun alderdi sakorrek bisok nere bila. Gaixo egon dabe zegaitxik etzan horregon trokoniz. Ta nik ez banitxun leku hona eta bestiak saldu, nork saldu zitxun. Etiopiarantz! Bitxia irudituko zaizue, baina bolada batez! Ezin izan nintzen leku honetan berri sartu! Denbora luzez egon naiz mintzatu ezinik, eta jakin duke zuenez, gu izan ginen delako Gazteizko hippiak! Amengo dendauta dendaganeko etxe bizitza, aitaren gandik zaukoanaz, eta bera, bere aitaren gandik. Eta semearen gandik. Zuzen, aipade jut semie! Ez txur ezebe ziten eskolan. Ta espau ikasi gure, lanien iminiko zunat bainik. Tikulda! Jos! Ta kristiano zein esak berba, ostantzean aitari esango zioak eskolatik kanporatua izan aizela. Zure aitek baseuskak beste ardura batzuk. Espadau beste remediorik, ire aitan modue, ama modue, eta leguzuta leguzindanak modue, eta aitik eta mama behizan ziren modue. Eta zuen leguzuta leguzin horiek, bere odol bardik edakien danak modue. Patatero izango aiz. Benka, babota agora! Benka, Dios gaztiek! Hala, iminizuk, ikasi, bezero etorten danean zezango dok. Eunon, txiko, eunon esan behar do, eta gero irrik arbi bateaz, zer guztauko litzaioke berorri, hori dutana. Abi egonai egunotan lehia bortitza doketa, eta patatak esaten da benean, mesedez patata hartuta poltzan imini. Ulertute? Okay, that... Beka, iretako zeme! Egunon!
zure aldinerako. Ez dauela belorrik bere adine moten hori gure dago esan honek, Bate garrizera! Bueno. Zeta sordot! Utzikus molde materialista horiek, eta egin papina patata honekin! Zolatute hau arazen! Segure dukara popatik hartzen bialduala! Aurrekoek txikerrak izan zientago oparieda! Eskarpilu, Uste sebez! Shalom, baby! Laster arte espero! Egunon, patata bat, mesedez! Kantuz, hau presio handiegia da! Ik segitzen duk nik pausatxoa behar diat. Sus! Ze guztuko litzaioke belorri! Mai aldiz errepikatu behar! Jadanik eskatu diotelako hile luzeari! Nor duzue hori barkamenduarekin? Bekari! Amabos peseta! Mi esker! Luza zegoenen zaizu edo! Bakizu eskola hauek ez da finkue. Bueno, jainkoak dagizu lagunon López de Munain jauna. Laster arte espero. Ez dun ez ebeziten honek. Ez dun ez eta kompanio. Ez lanerako ez ikasteko ez ebez. Inutiledon. Da posible hain polita san txikerra san. Txikerra zunanean bai. Nire egitan biazunan. Baina inustalduta donta bakinor dekonerrue. Ez aizu Zain zen! Beti bere dezirun pantanak satisfatzen. Egunero patata frigituekin interetxean afalduteko. Egin negarroi. Argala zan, medikuk esan zaun vitaminak behar zauzala. Sortea daukan familia zintzota kristau honekoa nazelako. Nik uren ardonan agaz eskonduan nintzen. Aizen moduko tristea, umeaz arduratuteko bezona. Galdu zonada zen aukera danak. Nik nire bezeruek azamaik aukera unkin zonadaz bizitza barriro behiteko. Eta zelau emakumeak. Esto está ezerk tangoek moduen pizten. Caminito que el tiempo ha borrado, juntos miran Nire semeetan pentsa esan. Gaztea dun ondino. Nire zenarra horren gogorra dalez, bere buru gezbe. Badekos patata kartoiak deskargata bere bizi. Baina ni belarrituten hau. Badakizu ezerran gure etzen. Egun gitzi pastan dire hamen bronka barik. Lagunek bakarrik dekos prudenek bere buruen. Ez dakit zer deken euren arten izateko. Uleak moztuko baleu zen behintzat. Laster bezeruek etorko diaz uleak topaten da bezala patata frigituetan esaten da nik. Ez dakit zer zan. Ni gauzak horrela ondoko gehiara noa. Esku batean zigarroa, bestean olano keman didan liburua, denboraldi bat infernuan. Nik tangoa beti gorrotatu izan dut aitak maite zuen musika baitzen. Sabino, kendu mesedez! Jos! Ikusten duzu? Hau da, zikineta ezea baina ezer baino bea. Eta lagunok Proiektu handia badugu! Bere barnearekin, horrek izaten Argentina eta janga ere alderenean. Garrantzitsua da ere edari bebiak edatea. Coca-Cola adibidez! Oroitarazten digu gure mugimendua, budiztukako animatzen dugula! Ez duk moda kontua bakarrik, zerbait ere bat pentsatua baizik, gogoetatua, burmuina lazaitore. Coca-Cola beharrezkoa da, gure arazoentzako, arazo
oso sakonentzako! Alkolak permititzen digu gauzako beto ikusten, solasetan aratago joaten! Gasteizko bizimoduari buruz hitz egiten! Maduekin konparatzen! Ez aiatu naiz etxean azaltzen, lurrean jan behar genuela, landaren eta barazkien onuraz egin izan dut. Begun horretan ez nuen jan, aitaren oiuen gaitik. Etaren kokotxetik, txuletaren odola zerionako. Lazkatu nintzen, etxera ez gara asko joan behar, kutsaseko arriskua dago. Jatera eta lero bila bakarrik. Nik uste dut ez ditugula gure burmuinaren aukerak baliatzen. Argi da, argi! Behin enintzen matematikak egitera heltzen. Gin botila batera nuen eta PUF! Lasa izan eta bizio baten moduan soluzioa tenplu baten hormetan grabatua ikusi nuen. Ikaragarria izan zen! Eta bera lagunean hartu nintzen nire irakaslea zinez gizon txikia zela. Saiatu zen azaltzen klase guztiari, nire ikusmoldea ez dela zuzena. Nik irazanak beti topean egiten ditut. Zorkuntzaren atletik biziago zaude. Ez da konparatzerik. Gero eta zailagoa da, zigortua izan naiz igandean kona notxegitan. Nire gai, geroz eta represio gogorragoa jasaten dugu. Ondo ikusten dut kontra egitea, lazaitu behar dugu. Dorri zara, zuretzako lapurtu ditut Elizak. Bai, Elizako atxo horiek begiak errotik kendu nahi dizkigute. Baina gogoan izan zaituztego, zuek eta Jimi Hendrixen jazta paradise. Galera jaitzi behar gara gure mezu iraultzailea zabaltzera. Maitasuna gure artean egin behar dela. Bakea gure artean da! Ez dugu ikusten, ez baikara prestuak izan hau jasotzera. Hori da! Materialismoari uko! Lagunaren begian maitasuna bilatu! Ez dugu gure kultasunaren uneko amarra baizik baliatzen! Hori ez da hemengo zemie! Ez baitzuen ezer egiten eskolan, entzun dut zoto bat omen dutela. Zer gustauko litzaiuke belarri? Patatak, zer nahi duzu gustatzea? Edo zer zikinkeria egiten omen dute? Badekot lehen guzuak, ardaue banan duten ibiltzen dana eta gure barik, dalako inpernu hortara bajau dana. Ez omen dekia urkirik ez, danak lurrien etzunde. Lurrea nola zakurrak bezala! Eta zakurre meak! Neska komendiara joten diezenak ez zutera! 16 peseta! Zer pentsetan dozu, ez da zugule pagauko! Mabezuko doko komendie holan etxe honetako neskak! Hara eruten dabez desbideratzera! Ez daude presto lakoak entzuteko! Funtzezko lana badugu egiteko! Proposatzen dizuet haiekin banan eta zuzenen mintzatzea! Haien etxetara joanez, noski! Liliak eskaini! Giroa zortzeko! Gasteizen dagoen Eliza mordoarekin, badaukago zer laporto. Roza anitua aurdun dut, eta jentea mintzatzen ari da gure kontra! Ez gaitu narekin mintzatu ere egin, ez dut sekula hona etorri, euneko zeron baliatu dinago. Igualdik, ikusiko du Gasteizen aurdun dauden guztiak, nire baitan ebatziko dituztela! Guri berri zaigun Elena! Nire zaituki maite zaitu. Gure amodioak irauten duen bitartean zaunka egin dezatela txakorrek! Kontuz, oska ere egiten dute! Desinformazioa edatzen ari da non nahi, gure kontra. Urbildu nahi, atzo bati gure mezu iraultzailea zabaltzera. Eta, baderren drogepi! Ez aldi, izik ezipiken irabatuko! Presente de Rizodebiz, kazetaria da, erabatuta, eta uste dute pensamiento a la vez, putas artikulu egiten batu, jende hain zaldatuko dela! Ikaiko zelu! Idatzi behar duzu gurea amodio mezua dela! Ni Elenarekin adibidez Elena maite dut ez da besterik! Uler dezatela
filosofien arteko zubiak badirela, kristianoki maite dudala esan nezakez bada iturri bera ere. Ilena, sotoaren adena lotua da! Uste dugu gorputzetik eskapatzen dela, Lasaitu behar dugu! Beste kalerak hartu! Eta ez orain bezala, kontsumoak inpostatzen duena! Jateko maiain ezartzaren! Gure buruak galderazi behar ditugu, beharrezkoak zein dira ikusi! Eta kontsumoarekin ze posizio kontua da! Ez baititugu esan behar da, jendearen aukerak euneko txiki batean gaiztain. Argazki bat egin nahiko nuke. Nahi zenuke, Elena kasetan agertu nirekin. Bai, Pruden, jendea jakin dezan maite dugula elkan. Ez, horrela ez. Uste dut, zuen lagunak esan duen bezala ikusi behar dela militatzen duzuela beste bizimodu baten alde. Ondo ulertu badut, beste harreman bat bilatzen duzuela naturarekin, lurrarekin azken finean. Bai, lurra, planeta, beste molde batez ikusten dugu. Maitasun garbia, naturarekin konexioa. Ikusten duzue ongi ulertzen gaitu, gure artekoa da. Eta lurrean? Ez, Pruden, ez zaitut horrondo ikusten. A ber, etorri zaitez, onaino, Pruden. Zuk Elena etorri ona eta altxa hanka. Horrela sartzea baimentzen diozu. Hori da, bai. Ematen du mundu batean, mundu berrian zaudetela. Pruden, irri bat, jakintzaren plazera adierazten dutenetako bat. Serioago! Zuk Elena lurraren kontra egotearen izenik gabeko plazerra erakutsi eta... Horrela! Luis, gure kazetaria, blogaren mundura usantu da, eta utzikarak sortzen dizkitun solasak ekarren ditu, infernuan pasatutako sasoi horretatik. Gure mesua amodioak zentratzen da, eta uste dugu gure gorputzeak sortzen duten energia kontsumitu behar dugula, posizio guztiak eunean esplotatuz. Lurrean etxanez adibidez erdi ezten dugu instintiboki gozatzea amodio bibliko hori. Blasfemak egunkarien, eta gure Pruden aker bat urdanga baten moduen pornografikoki tapatuten. Gure zenbaki dana jaitsi dauz, baina oin dana popatik hartzin bialdu dauaz topotronek! Pruden! Ez nazazutzi. Ies haut barriro behikusi gure! Joan, gurasun lekure! Etxetik kanporatua izanez banaiz amari esker izan da. Naiz nire gelatik gehiago aterako. Gambo irakurriko dut. Zutzako gutuna. Maite zaitut. Baina bien onerako bereizi behar dugu. Enazazu bilatu. Elena. Euneko eunean nire kulpa duk, Pruden. Etzaidak iliak mosteak, baizik gelditzen. Amuak jana nauk. Lo naizelarik ere ikusten diat begi handi bat niri begira. Alkohol hartu edo erregabe ere. Nik ileak sekula eta Olanok erez. Gorde espres egunkarian atera duk. Olano zute batean hilduk. Ez duk posible, ez diat sinesten. Zute batean hilda. Oroituko gara gazte honen izen atera dela hippien kasuan. Eta diote ikergileek beti zuari lotuak diren erritu orientaletan espiritua galdurik ari zelarik gertatu dela istripua. Aluak! Aluak!
neiz, ilea dun falta! Dun kulpa guztia! Ik dun kulpa guztia! Ik dun kulpa guztia! Bidea bakarrik egiten zain! Iez egitea hiri Espazio berriak, itsasoaren zabalaren zabala. Eta han beste alderdi bat. Orduan oso txintxegon beharko dun. Ezingo da mintzatu? Mintzatu bai! Baina makin entzuten duanean amarekin egongo aiz. Bale, segi esan pizka bat. Ondia aiz orain, Paulina. Nekatuan hau. Gaitz erdi eraikin hau aitarena dela. Zeigarren pizuan bizitzea ere. Badakizu zer eskatuko dudan urte betetzerako? Hobe aitonari galdetzen badion bereko apartamentuan bizi nahi dunala. Ni astronauta izango naiz, ama! Aurrak biziki maite ditu ikusia dut. Nireekin ikusi nuen behin ni horrez nintzenean. Ziadi! Beldurtzen hauzu? Sorgina da! Hala, esan dut! Eta aitarekin hauen aldi ora uste dut esan behar
gaixorik, emakume gaixoa! Emakume gaixoa? Denetarik esaten dit! Eta ziur nahi zaita hemen egongo balitz. Hortik ateratzen den kiratzarekin! Zerbaitet badago barne horretan! Akabo! Botako lukela! Zer nahi duzu? Ez du zahartzeak ezeronik. Burutik joana dago gaixoa gizona hil zitzaionetik. Egia esan, ez du inorekin hitz egiten, komunikatzeko modu horri uko egin balio bezala. Gure Bernardok gutunak postatzen ikusten zuen egunero Santo Domingo kalean. Jakizun hori ari zen. Zorik aitzak botatzen! Gutun beltzak! Aha, eta lakoetan gure Luis, inoiz esetzean! Askotan joaten zaizue azken aldian, ez da? Bueno, badakizu, hippien artikulo famatu hura idatzi zuenetik, berri delikatuenak ematen dizkiote? Kontu handia auki behar da idazten denarekin, Bai horixe. Heldu aiz! Kezkatu ninduen! Ez zuen emakume horren inguruko artikuloa idatzi behar. Bai, orain Maitea. Paulina ongi dut. Kontatuko diat, ia tentatu bat jasan diagu. Baina, nondik heldu aiz? Berri zaitu naiten egunkaritik afera delikatu batentzako. Beti bezala, deus arriskutzurik? Zer nahi duen izatea? Bagu azteko erazotuak izan gaitu. Ez nahi honetan, orain betiko kontua da. Sekulako begirada bortitz batez begiratu du ira alaba. Ikaratu aninduan. Ana dinat. Artikulu amaitu behar dinat. Paulina! Utsa esan iraita bakean, idazten arintun! Aztu arnean, emakume batek deitu du itaz galdezka. Haren ahotsa zaguna zitzaidan, jada deitu dikona. Marina batzuan. Egunkariko idazkaria dut. Baina etxe Lola bere izena, ea izortik heldu. Bueno, Lola oporretan zegon eta ordezkatzeko hartu diten. Plazer badun artikulu amaitu behar dinat. ¡Telefonoa! Ja! Ez dun posible ez alditen kaseta horretan inor nintaz gain! Bai! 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 Zuzara! Bai! Bai eta zu! Ezin izan dut misio aldatu naute. Deitu nahi izan zaitut, baina zeunden etxean. Beti berdin zaude, Hitz ematen dizut, aste bete barru. Bai, agur! Nor zen? Nagusia nahi din bihar bertan Andaluziara ibatea. Baina hortik heldu aiz! Ja, baina, bueno, afera delikatua du, nitaz gain ezin lezaken inor konpondu. Plazer badun artikulua. Nola ikusiko dinatik esan hemen barruan! Ez didanatea blokeatuko entzutun! Ara zer egiten didanik ire izalei! Ara! Ara! Maldire kontatzen dizkit! Atxeletu behitin! Horrekoan doaz, ez da botako du, ezatik! Atxoero bat besterik ez duen! Elabaren berriak errotik ukaren dituenen, irakarriko aiz! Nahi dukitzu bat zaitu atzean! Nik ez! Nahi dukulu egin ezagutzartu zaintzen duten maindiretan, nik honetan egin behar dira araziak beste aukerari! Baina zer esan nahi duen ez duen ala beste aukerari! Lanean denean beti ni etxera iristerako horrelako kausekin zainak airean jarri behar! Ibai! Atxo zikina lua! Kontu zibilari espaldun lepotik zintzik ikatzea nahi! Bizkarra beratuko dinat oraingoan! Bai! Desagertu adi gure bizitzatik! Berdin zaidan espaldun! Berdin zaidan espaldun bazkatzela beri! Nire pariantarekin eskudutzateko kalkuluak egiten ditu! Ez! Arrantzaldetan diadibiliko norra! Denak eroak batin bazaretenik ez dut zuak bezala amaitu nahi! Ama, zer esan nahi du nire parientarekin? Izo maitea izo! Ez laburrendako! Eta luzikin ustela behar gabe sortua kakamoko ardo usan! Itxitzuziak ditun! Infernura bidaltze haute seko! Uste dinat oraingoan ulertu duela. Pekatua naun, ohera joango naun. Nori deitu diot eroa? Espero Susanak entzunez izana. Zorgi nahi duzu eta eroak zuko faldu zaitu! Ama, ipuña moduen da
lehenengo zorgina nahi zuen hil, baina gero zorgina zen esan bezala gauzu. Baina aita ez da idazten ari, da! Arrazoi bat gehiago isiltzeko eta ire laugelara joateko! Paulina, ordun! Ez! Ordu! Ez! Hirugarreneko atzoarekin hitz egiten ikusi dut! Rufina! Paulina baitu duela! Ikulesan! Edo karua ordainduko dut! Ez ezatzu hil, gotoi! Ez ezatzu hil! Ez dikat besteri! Rufina! Irakiako polizia deitzen ditagu! Rufina! Susana deitu zuhiltzaileak mesedez! Rufina! Rufina! Kuchillerias kaleko eraikin batetik, Rufina Calzada Atxoa bizi zen apartamentutik. 3 tona zakar atera zituzten. Oso familia errespetagarri bat da nahasia afera honetan. López de Munain izena atera izan delarik. Zakarrak botako ditut! Arturo López de Munainek eskutetak erantzuten dizkidanean! Españoles. Franco ha muerto. Jej, astronautia naloa! Zekotan de dolori! Baina lugoak! Ila! Itzardu ilarien! Ikatatik hori nahi! Ea bazuekin! Astronautea! Both hands down about the fourth one up. Nere hasta! Up there on the top of the bed. If you haven't read the plaque, we'll read the plaque that's on the front planning grid as well. Two hemispheres, one short. Each of the 2 hemispheres underneath the two hands of the plaque grid.
I guess you're like the only person around that doesn't have TV television. Barakaldo antzokiari eta gaur burbildu zaien dan hori benetan bihotzez eskerrik asko. Bizer ordu barien egongo ga hemen leku berien eta eskerrik asko! Thank you.